Bevin Trentin den Col John bederatzigarren. Eta Marc Soler, Kataluniarra, margarren postuan, eta hau esan da, Usabiaga honetan txotxiko dugu, gogoratuz, bihar, ondo garela arratsaldeko laurak inguruan berriz ere zuzenean izango garela Suitzako lasterketarekin. Gaurkoz besterik ez, arratsaldeon. Izan ondo. Zure taldekideekin helburu bat edukitzea eta horregatik burukatzea, sentimendu hori da politxena eta txikia zarenean nahi dezu hori sentitu, ezta? Arratsaldeon, ongi etorri. Hau da ora bistan da, egunotan Suitzako itzulia tarteko beranduxeago etorriko garela, programa ere laburragoa izango da eta kasu honetan informazioari eskenea eta nahi beste izpide daukagu. Gaur batez ere Frantziako hauteskunden ostean, esan beharra dago Macronen alderdiari gehiengo osoa eta erosoa eman diotela boto emaileek eta hala aurreikusten da bigarren itzulian Asanblada Nazionalean gehiengo oso zabala lortzea. Ipar Euskal Herrian ere bozkatuena izan da. Frank Dolosor eta Nerea Reparazekin egingo dugu bat. Jotak etako presoen gutunei erantzundako ere aztertuko dugu. Autokritika eskaria ari baita izpidea ematen. Eta Katalunian erreferendumaren aldeko urratsak askartzen ari dira. Espainiako gobernuarentzat aldiz, provokazio hutsa da hau guztia. Eta azkenaldian sarri ari da gertatzen txirrindulariekin eta gaur goizaldean auto batek motor bat jo du eta gero gidariak ihes egin du. Motor zaleak 59 urteko motor zalea hile eginda. Ezbeharra goizaldeko lauterdietan Taxoaren Nafarroan PA 30 errepidean gertatu da. Eguerdian gidaria komisaldegian agertu da abokatuarekin batera eta positibo eman du alkohol proban. Atxilotuta dago arduragabeko homizidioa eta laguntza ukatzea leporatuta. Asteazkenean epaiaren aurrean deklaratuko du. Analisi sakonagoa merezi duten gaiak, gure solaskideak ere prestitugu, guazten eurengena beraz. Arratsaldeon, Marian Beitialarrangoitia. Kaixo, arratsaldeon, ondo. Eider Alkorta. Kaixo, arratsaldeon. Eta Iguzki Urteaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Lehenengo arretagunea, biztan da Frantziako hauteskunde legislatiboak dira. Ipar Euskal Herrian, 3 hautesbarrutietan aldaketak egon dira, bigarren itzuli horri begira, izan ere diputatu kargua izan duten 3etatik 2 lortu dute bigarren itzulira pasatzea, badaude aztertzeko moduko datu asko, eta horretarako prest daukagu Frank Dolosor lankidea, nola ez? Arratsaldeon, Frank. Baita zuri ere, arratsaldeon Amaia. Esan dugu, izan dira, aldaketak bigarren itzuli horri begira, eta Macronen aldeko botoak nagusi hemen ere. Bai, ala da, egia zan, urtetan hemen hauteskundeak genituelarik, egin beharreko urratsa zela ematen zuen, baina beti jende berak edo karguan segitzen zuen, orain badira kasik 10 bat urte, aldi oro berritasunak ditugula, aldaketak direla, duela 5 urte, Alderdi Sozialistak 2 aulki irabazi zituen, orain batek galdu du eta besteak galtzeko zorian edo ea baze gertatzen den lehia estu horrekin, baina ikusten duguna aldaketak badirela, orain ere aldi honetan eta 2 izenburu asko bagenituzke, baina 2 abstentzioa biziki handia izan zela, 47 inguru hemen kostan, parte hartzea handiagoa beti bezala, Nafarroa bera eta Zuberoko barnealdeko lurraldeetan, eta hemen ere zukerran bezala, Macronen aldeko hautagaiak izan direla bozkatuenak 3 barrutietan, beraz, bigarren itzulira pasadira 3 barrutietan, eta parean izango dituzte adibidez hemen Baionan Alderdi Sozialistako kide bat, Coret Capdeviel, orain arte diputatu sozialista izan dena, kostan hautagai eskuindar bat izango du parean, izan ere, Alderdi Sozialistako diputatuak
bosgarren tokian sailkatu da honen bestez bakaldu egin zituen hauteskundeak eta ez du bigarren itzulian parte hartu ahal izango eta barnealdean han ere bozkatuena Macronen aldekoa izan zen eta parean Jean Lassalle diputatu zentrista. Beraz, bigarren itzuli bat eginen da, lehia oso estua, gaur berean bigarren kanpaina hasi da. Eta Frank, ointxe justu bukaraldean zuk aipatu duzu laugarren hautesbarrutia, hor badago kontutan hartzeko moduko ñabardura bat, lurraldea bera nola dagoen antolatuta? Bai, batetik oso zabala da, Lapurdiko parte bat hartzen baitu, Nafarroa bera osoa zuberoa, eta Biarnoaren zati handi bat, horrela moldatu zuten duela zenbait urte, besteak beste, abertzaleen gorakada sumatzen zutelarik, eta marraztu zuten barruti berri bat, ulertzeko, pentsazazue Bizkaia lotuko balute Kantabriarekin, gero hauteskunden emaitzak ikusterakoan, bistan denez, Euskal Alderdi Jeltzaleak edo EH Bilduk askoz boto gutxiago lukete Kantabriako parte horretan, eta hori da gertatzen dena Biarnoa lotzen duen barruti horretan, izan ere Ezker Abertzalearen emaitzak hartzen baditugu, 8% da barruti osoan, baina 17% eta bigarren indarra Euskal kantonamenduen lurraldea kontuan hartzen balin bada, bigarren edo lehen indar toki askotan, eta EH Baien gorakada azpimarratu behar da, ezkerreko lehen indarra, da hainbat gunetan, Alderdi Sozialista eta Melanchonen ezker muturraren aurretik, beraz ez da aldi honetan bigarren itzulira pasa, kantonamenduko hainbat hauteskundetan gertatu zen bezala duela 2 urte, dozein kasutan, biziki gora, Lapurdiko stan ere, hainbat herritan, gero egia da, hiri jendetsuak miarritze bezala direla, eta horrek, egoera beste mutur batera eramaten duela, bertzaletasuna gutxiago errotua baita, eta barnealdean biltzen diren botoak eta hiri jendetsuak batzen direlarik, hor azkenean, baina edozein kasutan igotzen den indar bakarrenetakoa da EH Bai, Alderdi Jeltzalea ere asko zapalagoa da, baina zenbait tokitan gero eta boto gutxiago, 6. barrutian 17% igotzen da azken 5 urteetan amaia. Eskerrik asko, Frank, egin diguzun azterketa honen gaitik, eta agur esan aurretik, agur eta eskerrik asko, gogoratuko dugu, bihar gauean izango dugu hitzordua, ahoz dago gehiagon. Bai, gogoan dugu, hementxe, hainbat gonbidatu izanen baita, azterketa luz eta zabal egiteko, eta plazara hundiarekin eginen dugu, zurekin eta Saio Martija lankidearekin antxe Bilbon. Ederto, eskerrik asko, bihar arte, Frank. Agur. Hor emaitzak, egia esan ñabardura asko daude, eta tira, jada bigarren itzuliari begira jarrita daude hautagaiak, basaterako Colet Capdevielek kritika egin dio, Laserreri, esanez Euskal Elkargoaren kontra agertu zela, armagabetzaren alde ez duela egin zitzaken guztia. Interesgarri, eguzki? Bai, 3 barrutietatik suspentse pixka bat eskaintzen duena da 4. barrutia, preseski Euskalduna eta Biarnesa dena, kontutan izanik La Republika Marxeko hautagaia lehen posizioan iristen dela 25%, eta bigarrena Jean Lassalle hauteskunde presidenzialetan hautagaia izan zena, eta orduan bi horiek sailkatu dira. Baina, esana izan den bezala, Euskal zonaldea bakarrik kontutan izango balitz, EH Bai gorakada bat ezagutzen du bai botoetan eta bai portzentaietan, eta bera izango litzateke sailkatua bigarren itzulirako, ez? Hori, lehen Frankek esan duen bezala, nahi eta eginda zegoen, abertzaleen garapena saiesteko kontutan izanik barrenka aldean lortzen dituela emaitzarik hoberenak. Eta gero, gainontzeko 2 barrutietan panorama nahiko argia dago. Lehen eta bigarren kandidatuen arteko diferentzia oso handia dalako, lehen aipatu duzu 5. barrutia, eta hor ikusten da, Lasserre, Jean-Jacques Lasserren alaba den horrek 137 lortu duela, eta Capdevielek 133 bakarrik. Gogoratu behar da, 2012an, lehen itzulian Capdevielek 137 lortu zuela, alegia, gainbera izugarrizkoa izan da. Eta ikusirik zer nolako boto reserbak dituen ezkerrean, eta baita abertzaleek ere bere alde bozkatuko balukete ere, ez dauka inungo opziorik azken bilan hautatu izateko. Orduan, horrek esan nahi du, gutxienez 2 barruti horietan La Republika Marxek 2 diputatu edukiko dituela seguro.
Eta Frankek eman digun beste klabetako bat, abstentzioarena, iaia parean daudela bozkatzera joan direnak eta joan ez direnak. Marian? Bai, hor leudeke bi datuak, ez? Estatu guzti hartzen badegu ere, lehen komentatzen genuen, sartu aurretik, Macronek berak lortu izana ere, 22% ez da atxafreura botatzeko moduko emaitza, oso emaitza bajua da. Claro, kontutan hartzen badugu besteek askoz ere bajoagoa izan dutela eta horrek albidetuko diola gehiengoa absolutua izatea ziurrenik bigarren itzulian, badirudi ikaragarrizko emaitza lortu dula. Eta honek erakusten duena da, nolabait ere sistemaren inguruan eta dagoen, badagoen zalantza eta badagoen kezka herritarren aldetik, ez? Erdia baino gehiago ez baita botoa ematera joan. Eta nik uste datu hori importantea dela. Naiz eta egia den Ipar Euskal Herriko ikuspegitik begiratzen da, boto abertzaleak gora egin duela eta hori nik positibotzat baloratzen dut, horrek esan nahi duelako badagoela hor eskaintza bat egonkortzen dena, oroar orain arte egon den sistema eta alderdi nagusiak leian izan dituen hori nolabait ere gainbehera datorrela erakusten du, ez neurri batean. Egia da, Macronek oso emaitza ona lortu dituela, hori egia da, bistan da gehiengo bat izango duela. Bihar nota iparraldean ahastea egin bazen helburu jakin batekin erreforma bere garaian presidentzialak eta legegileak horrela antolatzeko horretarako egintzen ere. Etzedin presidente bat aukeratu gero gobernatzerik izango etzuna, eta lortu du. Eta seguruenela lortu duena da, hemen aurrekoak egin zirenean esaten genuen ura, ez? Geneukan zalantza eta inkognita bakarra, ez? Macron gai izango otezan, hain egitura txikiarekin, hautagaitzak osatu behar hortan, gai izango otezan, batetik gehiegi ez definitzeko gauzak, gero legegileetan estroputziz egiteko, eta bestetik ea izango zen gai erakartzeko hautagaiak leku batzuetatik eta bestetik indefinizio horretan ere beste batzuk gora egin ordez berak mantentzeko zeukan hori. Eta nik uste bere kartak ondo jokatu dituela. Ez baldin bada ere niretzat albiste ona, ez? Egingo duena eta iragartzen diren erreformek eta seguruenera eramango duten norabidea okerragotzera eramango badute ere. Baino bakoitzari berea. Hain emaitza onak portzentajetan ezin dira esan daudenik, baino berak behar duenerako emango dion azken emaitza dirudienez datorren igandean gehiengo absolutuarena izango da, ez. Eta esaten zenuen hautagai sozialistaren adierazpenan ni gehiago ulertzen ditut ezintasunetik egiten da ahalegin bat bezala, ez? Aukera gutxi, baina aukera hori baliatu egin behar, ze azkenean alderdi guztiek bigarren itzulirako daukaten egiteko nagusia da, gehiengo absolutu hori alba da ez dadila gertatu. Edo alik eta bajuena izan dadila, nolabait ere, besteek ere jokoan zerbait eukial izan dezaten urrengo laburtetan eta ez Macronek eskuak erabat libre gauzak egiteko, ez? Beraz, ulergarria da, ez? Sortu den panoraman bakoitzaren egitekoa, ez? Edo nola ere, zaila ematen du, emaitza hauekin, nolabaiteko gehiengo zabal hori geldiaraztea, Eider. Ni alare, 22% inguruan ados nago Marianek esan duenarekin, ez da, parte hartzea kontutan hartuta, baina nik uste emaitza honak direla sentzu batean, ez? Ze, hain denbora gutxian, ia alderdi egitura gabeko mugimendu bat, nuk zalantzak nituen dela, aldaketak egongo tezia legebiltzara osatzeakoan, eta beraz, aldaketa handirik ez bada, eta gehiengo absolutua da, gehiengo nahiko badauka, kartaka ondo jokatza, baina gehiago da, ez? Kero, niri ardura edo sortzen didana da, ze alderdi izango dugu tradizionaletatik benetan gaizki geratuena alderdi sozialista da, ze errepublikara jatsi dira, baina, 22%rekin geratu dira, ez? Eta oraindik luze joko dute analisiak, ez da? Hau da, nork eman dion bozka Macroni edo nor abstenitu den, ez? Eta hor, pendatzen dut, alderdi sozialistako boto emaiak, bananduta edo egongo direla, ez? Hau da, nola saldu duen edo nola lortu duen, hauteslegoaren parte bat edo, konbentzitzea bera zentrukoa dala, agian gehiagi erreparatu gabe, ez dakit etor daitezken, edo nire ustez etorriko diren, politika ekonomikoak, ez? Ze orotara ikusten badugu, oso, ez dakit, eskumarantz doala dirudi, ez? Legebiltzarkideen banaketari erreparatuz, eta hori azpimarratzeko irutzen zait. Bat natorre Marianek komentatu duenarekin, alegia Macronen base elektorala oso txikia da. Lortu du 22%, baina parte hartzea 50%koa izan den enean, bere base elektorala 16%koa da. Konparatzen baditugu boto kopurutan presidenzialetako lehen itzulian lortu zuenarekin boto gutxiago lortu ditu. Presidenzialetan 24%a lortu zuen, horre 22%, baina parte hartzea txikiagoa izan delako. Eta horrek, batez ere erreforma sakonak egiterako orduan, suposatzen du legitimitate maila txikia dela, ez? Beste puntu bat da, eskutinio modua, ez? Dena eginda dago azken finean, 5. Errepublikan maioria argiak atera
egite Macronek botoen 22%arekin lortuko ditu eskainoen 71%. Alegia, gehiengo oso zabala, gehiengo absolutua dago 289 eta prebisio guztiak 200 eskainotik gora ematen diote. Orduan, hori nahita egin zen Bosgarren Republikan, zeren Laugarren Errepublika zen Errepublika parlamentario bat, gobernuak oso inestableak ziren eta krisi politikoak sortu egiten zituen, pixkat Italian ikusten den bezala azken urteetan, ez? Egonkortasunaren mesedetan nola baita esateko, baina... Hori da, ez? Proportzionaltasuna... Hori da, proportzionaltasunik ez dago. Helburua da, gehiengo argiak izan daitezen eta gobernatzeko arazorik ez dezaten euki, ez? Eta gero, badago beste elementu bat lehen aipatu izan dena, eta da, kalendario elektoralak aldatzeak, normalean sistema frantsesa da mistoa, da parlamentario eta presidenziala. Baina kalendario hori aldatzeak, alegia presidenzialak justu legislatiboak baino lehenago izateak, sistema presidenzializatu egiten du. Eta hori ikusi da kasu honetan ere, alegia hainbat barrutietan, Amaxek aurkeztu dituen kandidatuak ziren ez ezagunak, inun implantaziorik gabe, perfil bajukoak kasu batzutan, eta alata guztiz ere oso emaitza honak lortu dituzte. Zergatik, zeren herritarrak konsideratzen dute presidenzialetan bozkatzen badiote presidente bati, logikoa dela beri gehiengo parlamentario bat ematea bere programa aplikatu dezan, ez? Baina herriak etxean geratu dira. Hori da. Egia da, azken urteotan joera hori izan dela, baina datua kontutan hartzekoa da. Bai, eta gainera da, perspektiba historikoan jarrita ikusten da, sistematikoki parte hartzeak beherantza egiten duela hauteskunde legegileetan 1983az geroztik. Bai? Eta hori konstante bat izaten ari da, eta horrek erakusten du azken binean, hauteskunde legislatiboak bigarren mailako hauteskunde batzuk bilakatzen ari direla, eta kalendario elektoral horren aldaketak badu eragina. Eta gero ere, kontutan izan behar da, badagola akidura fenomeno bat. Eta da, primarioak izan ziren, gero hauteskunde presidenzialen lehen itzulia bigarrena, eta hau da, presidenzialen 3. itzulia bezala. Eta jendea ja, dago nekatuta, 8 hilabeteko kanpaina luzea izan da, eta horrek desmobilizazio puntu bat dakar. Eta begiratzen delarik, ez da inbestek Macronek lortu duela beste alderdietatik botoak erakartzea, baizik eta lortu duela bere hauteslego propioa mobilizatzea besteak baino gehiago. Eta beste alderdien hauteslegoak gehiago desmobilizatu izan da Amaxena baino. Hori Le Monde pasaren astean publikatu zuen sondeoan jada agertzen ziren datu horiek. Eta konfirmatu egin dira baina. Baina hori, presidenzialen hitzein genuen garaian, somatzen ziren gauza batzuk errepikatu egin dira, alderdi sozialistaren erorketa eta ezkerrak zer hausnartua bazeukala, gogoan dut orduan, mai gainean denok jarri genuen zerbait izan zela, eta eskubitartzen aizela botoa, ere bai. Zuk aipatzen zenuen portzentajeena ere, Fronte Nazionalari ere gertatuko zaio, badirudi galtzaile handia dela hemen, eta badirudi esaten dutenez, nik ez dakit azkenean zertan geratuko den, baina litekena dela bere kalkulorik onenetan ere, 4 bat ordezkari lortzea, baino benetan proportzioan balitz 70-80 izango lituzke. Sistemak benetan proportzioan daukana emango balio. Beraz, eukiko lukeen pixua parlamentuan edo Asamblea Nazionalean aintzat hartzekoa kontutan hartuta, republikarrak ez direla inbeste jetxi, eta beraz, Macron ere eskubira dagoela, ezkerrera baino gehiago, eskubitartze bat eman dela, nik ez dut inolako zalantzarik egiten. Eta gero ezkerrean nik ikusten dudana da, abertzalek gora egin dutela Ipar Euskal Herrian, baina oroar, Melentxonek berak ere ez dula hain emaitza txarrik lortu, baina neurri handi batean, alderdi sozialistaren beherakadaren ondorioz, bere joeragatik baino, ez? Orduan, nik esango nuke ezkerran zer hausnartu asko dagoela, eta litekena dala portzentajeetan ordezkaritza ez ikustea hain nabarmen sistemak berak eragiten duenagatik, baino eskubira jundan boto kopurua, hartuta hiru gune horiek, Frente Nazionala Macronen alderdia en martx edo, eta baita ere republikarrena aintzat hartzekoa dala, Une batez, Parisera joko dugu, bertan baitaukagu Nerea Reparaz lankidea. Arratsaldeon, Nerea. Entzuten diguzun, Nerea? Arratsaldeon? Leon. Kaixo, esaten ari ginen, bigarren itzulia dagoeneko ematen duela eginda dagoela, ez dakit emaitza hauek ikusita, Macronek legegintzaldia erosoago asterik zeukan, azkenean botere legegilea ere bere esku dauka ia. Bain, momentuz aurreikuspenen arabera indarrez hartuko da Emmanuel Macron Asamblea Nazionalean, eta orain ikusi beharko dugu bigarren itzulian, datorren igandeko itzulian aurreikuspen horiek betetzen diren, hala bada, gehiengo absolutu zabala lortuko luke parlamentuan, eta bere aurkako oposizioa ere nahiko aula izango litzake, kontuan izanik, gobernu berriak hainbat erreforma agindu dituela, tartean hain polemikoa den eta izango den lan erreforma, oposizioa
indartsua ez bada parlamentuan, hori itxura guztien arabera kaleko mobilizazioan ikusiko dugu, ez? Galtzaileak aipatzen zenuten zalantzarik gabe buru alderdi sozialista izan da, botoen 10%ekin, errepresentazioaren galera oso handia izanen da, baina esan daiteke presidentzialetatik hori iragartzen zela. Frente Nazionalarena da beste kasu bat, hori ere aipatzen zenuten, badirudi galdu egin dutela presidentzialetako lehen itzulian Marine Le Penekin izan zituzten emaitza horiek mobilizazio hori eta ziurrenik itxura guztien arabera ez dituzten nahiko eserleku izanen parlamentuan taldea osatzeko. Zalantzari gabe abstentzioa da, baita ere gaurko gai nagusia, biharamunean, hauteskundeen biharamunean, zergatiak aztertzen ari dira, esan bezala, hiritarren erdiak baino gutxiago eman du boza lehenengo itzuli honetan eta arrazoiak anitzak izan daitezke, batetik esan duzuen moduan, hauteskunde kanpaina oso luzea izaten ari da, primarioekin hasi zuten kanpaina hau eta orain arte etengabe izan dira kanpainarekin, beste alde batetik jende askok behar bada emantzat ematen zuen dagoeneko Emmanuel Macronek gehiengo hori lortuko zuela eta beraz ez dira bozkatzera abiatu eta beraz hainbat izan daitezke horren arrazoiak, ez? Eta aipatzen zenuten bezala emaitza onak lortu ditu Emmanuel Macronek botoen 32%, baina Frantziako hiritar guztien 15%, 16% eman dio bere babesa. Berto, Nerea, eskerrik asko. Emandako informazioa gaitik, gero arte. Batzuk esaten dute, bipartidismoa ez dela erabat hautsi, azkenean Macronek beteko duelako sozialistek utzitako tokia. Hautsi da nik esango nuke alde batetik. Ez da, bi alderdi tradizionalei erreparatzen badiogu, nire ustez behintzat errepublikarrak ez dira gaizki geratu dana oso gaizki da alderdi sozialista. Orduan, haustura zentzu horretan. Gero, Macron, nik ez nuke espazio ideologiko horretan kokatuko bai. Bi alderdiena, ez? Bi alderdien jokoa, naiz eta igual... Errepublikarrak eta Macronenak, orduan horreinik eta panorama tristeago dakago, ez, alderdi bikotasun horretan, botoen 60%, nire ustez bintzat eskuinekoak diren bi alderdik islatzen badute, hori bada ez da, urrengo ez dakit urteetarako edo izan dezakegun panorama, nire iritzeko bintzat ez da oso positiboa, ez? Eta orain, aipatu du nereak berak ez da lan erreformarena, eta, klaro, gehiengo absolutoa badauka edo gertu badago, horrela aterako da. Egia da baitaren nire irudiko, gero, Frantzian, herritarrak asko ateratzen dira kalera, eta auzi honetan nahiko mobilizatuak egoten dira, baina ez dakit zenbateko almena izango duten, ez da? Zentzu horretan, eta ez dakit agian, horrelako pausuak ematen diren enean, joango dan, ez dakit, hauteslegoaren parte bat edo kontzientzia hartzen zen eman dioten botu, ez? Esaterako hain ez hitz egiten alderdi sozialistako botu emaile batzuk edo besteren bat. Bai, argi dagoena da, alderdi sozialista gainberan dagoela, presidenzialetan 6,3 lortu zuen, kasu honetan, berak bakarrik 7,5. 10,2 dira alderdi sozialista gehi aliatuak. Eta gehitzen badiogu Melanchonen hautagaitza, 11, alegia ezkerra dago, 22an. Alderdi guztia konputatuta, ez? Oso maila bajuan kokatzen da, eta horrek barne hausnarketa bat eragin beharko luke. Historian alderdi sozialistak ezagutu ditu izorrezko batakazoak 1979an 5 lortu zuen Gaston Defferrek, eta preseski 2 urte beranduago birfundatu egin zen, eta filo izatetik alderdi sozialista sortzera pasa zen, eta sortzailea izan zen Mitterrand bera, ez? Orduan, egun gaitezke antzeko egoera batean, non beharra da, urrengo urtean, hemendik 2 urtera, birfundatu egingo den, eta alderdi berri bat sortu egingo den. Kontua da, ze diskursorekin, ze espazio politiko okupatzeko, eta ze lidertzarekin, zen momentu honetan, ruina... Bai, etxe barrutik hasi behar dute eztabaida hori, eta ados jarri. Hori da, ez? Gero badago beste precedente bat 1983koa. Momentu horretan, 11 lortu zuen, eta 57 diputaturekin geratu zen alderdi sozialista. Eta 4 urte beranduago, Jospenek irabazi zituen hauteskunde legegileak. Alegia, politikak ere aldaketa asko eta buelta asko ematen ditu, eta hori gertatu daiteke. Orain, ikusten dena da, alderdi sozialista dagoela oso egoera larri batean. Eta Macronek lortu du nahi zuena. Alegia, bi alderdi tradizionalak eta bereziki ezkerra zartaraztea,
erabat ahultzea eta mapa politikoa berkonfiguratzea. Galdera da noiz arte. Zeren orain arte egin du ez errexena, baina lortu du boterera iristea eta presidentzia lortzea eta gehiengo parlamentario zabala edukitzea. Orain tokatuko zaio gobernatzea. Eta besteak beste lan merkatuaren erreforma gauzatu beharko duelarik, berak esango du hori kanpainan esan zuela eta orduan zilegitasun osoa daukala, argi dagoena da oposizioa parlamentarioa oso ahulduta egongo dela, baina oposizioa kalean egongo da. Eta sindikatuak segurazki mobilizatu egingo dira. Elkomgi legearekin ikusi zen, naiz eta Holandek bazeukan gehiengo parlamentarioa, kalean sindikatuak mobilizatu egin zirela, eta naiz eta legea onartu egin zen, desgaste politikoa izugarrizkoa izan zela gobernuarentzat. Orduan, antzeko zer gertatu daiteke. Baina aldea zen, Holand nola aurkeztu zen hauteskundetara, hori komentatu genuen bere garaian ere, berak esan zuen Merkelen Europaren aurrean eta neoliberalismoaren aurrean bera izango zela beste politika batzuk egingo zituena, eta gero berak bukatu zuen Espainiaren pareko lan erreforma bat onartzen eta hain justu ere hori egiten. Eta horrek ere uki dezake gainbeherarekin zerikusi nabarmen bat. Egia da, Macronek lortu duela, bea ministro izateari utzi, oraindik eta aruntzago jungo zelako neurrietan, bere garaian aina eguzkiko gogoratzen ez horrela esan zuela. Bera askoz ere aruntzago joango zela erreformetan eta aukerarik eman ez ziotelako utzi ziola ministro izateari, eta hain justu ere Alderdi Sozialistaren gainbehera ekar dezake erreforma bera gehitxo hartu izana herritarren aldetik, baino indartu dena ez da ezkerra edo ez da handik eta erreformetan atzera egingo duena, baizik eta seguruenera erreformetan sakonduko duena, ez? Eta hori ere bada Macronen meritu bat. Ze eukizun erantzuna, zuk esan duzun bezala kalean, eta horrek ekarri zuen Holanden gainbehera, ez? Eta ezkerrera egin ordez eskubira. Egitea lortu duta. Uste horrek azterketa bat eskatzen dula, Frantziaren egoeran. Dago, erreforma bera esan du zer egingo zuen, eta lan erreformaren edukia ere plazaratu egin da, eta komunikabide batzuk ere filtratu egin dute. Hori da, ez? Baina gero da ere nola egin nahi dituen erreformak. Alegia, ordenantzaz gobernatu nahi du. Ordenantzak esan nahi du parlamentuaren oniritzia lortzen duen enean, eta hori lortuko du uztailean bertan segurazki, gero legea testua gobernuak proposatzen duen bezala bozkatu beharko da. Eztabaidari gabe. Hori da, eztabaidari gabe eta emendakinik gabe eta inungo modifikaziorik gabe. Helburua da irailean pasaraztea. Alegia, uda probestu nahi du eta gobernura iristeak eta hauteskundeak irabazteak ematen dion zilegitasuna probestu lehenbailen erreforma gogorrenak pasarazteko. Rajoyren estilora. Hori da. Eta horren bidez lortu nahi duena da ebitatzea azken fina sindikalgintza eta mugimendu soziala antolatu dain, mobilizatu dain, eta luzaroan eztabaida horrek iraun dezan, eta zentzu horretan Elkomgi legearekin gertatu zena ebitatu nahi du kosta ala kosta, ez? Eta zentzu horretan ordenantzaz gobernatzeko asmoa dauka, eta hori ikuspegi parlamentario eta demokratiko batetik ere zalantza jarri daiteke. Eder? Pizka jarrituz, Marian, komentatzen nahi izan, ez? Ia, Europa osoan ikusten alderdi, ez dakidan sozialistak edo sozialdemokratek gainbehera bat ezagutu dute, eta horren aurrean askotan estrategiak nire ustez tankerrak izan dira. Zein dugu, zentrurerantz joan, hauteslegoa batzeko, eta hori izango da, estatuan PPri aurre egiteko modua, edo erresuma batuan konservadorei aurre egiteko. Eta nik uste dut, azkenengo urte beteak guintat erakutsi digula, ziurrenik hori ez dela estrategia egokina, ez? Eta nolabait alderdiak burua atera nahi badute, edo behintzat alternatiba posible edo bilakatu beste espazio bat hartu beharko dute, ez? Eta hori, nik uste estatu guztietan edo errepikatzen dela, ikusiko dugu, larun batean ere zer gertatzen da, Soaren Kongresuan eta zein da bide berria, baina, Corbinek ere bidea erakutsi du eta asko kritikatzen zuten oso ezkertiarra zela, ez? Ezkertiarra zan, erresuma baturako eta konservadorei aurre egiteko. Ziurrenik bere diskursoa zentrukoagoa izango balitz, konservadorek agian are eta emaitza hobeagak aterako lituzkete. Beraz, nik uste azkeneko gertaera hauek erakusten dutela ze bide edo hartu beharko duten, ez? Eta Holanden gainbeherare aurkokatuko nuke zentzu batean, ez? Kopia horiek ez dira oso onak izaten, eta badirudi askotan alderdiek ez dutela ikasten, ez? Imitazioz jokatzen dutela, baina horretarako badaude originalako egin behar da, nire ustez, proiektu ezberdindua aurkeztu badagolako, espazioa, 150 hasten ditzen den leku batetan, eta Frantzian, nik uste horrek asko daukala esateko, eta ikusi da eskumakoa joan direla, bozkatzera, beraz alternatiba baten falta edo ikusi dutela. Hor dago, ezkerreko posizionamentu horrek balio du botoetan gora egitea, ez beti botere irabaztea, Corbinek ez du irabazi, Podemosek ez du irabazi, Sánchezek ez du irabazi, Benoît Hamonek ez du irabazi, baina balio du azken finean base elektoral bat mantendu alizateko.
Baina ze gertatzen da alderdi horiek gobernura iristen direlarik. Tsiprasekin ze gertatu da, oso ezkerreko programa bat zeukan. Posibilitatea ahalmena eduki du azken finean, berak kanpainan zehar iragarritakoa gero gauzatu alizateko. Nere galdera da, Espainian Podemos edo alderdi sozialista edo biak elgarrekin gobernura iritsiko balira posibilitate edukiko lukete aplikatzeko? Hor daukagu adibidea, Portugalen adibidez. Non azken finean erdibideko soluzio bidea aurkitu den. Bai, baina horrek alderek oso ezberdin jokatu dute. Baina maiz gertatzen dena, eta sozialismo frantsesaren arazoa historikoki zen izan da, beti hautatuak izan dira oso ezkerreko programa baten inguruan, Holandi gertatu zitzaion, Mitterrandi gertatu zitzaion, eta gero behin gobernuera iristen dilarik, lehen urtean edo lehen bi urteetan gutxi gorabehera aplikatzen dute programa, baina gero programa sozial-liberal batera pasa egiten dira. Hori pasatu zen Mitterrandekin, eta hori pasatu da ere bai, azken finean Holandekin. Eta horrek esan nahi du, azken finean, Europar Batasuna dela, merkatu finantzieroak direla, komisioa dela, mugak ere jartzen dituzte, eta joko ere mua ertxitu eginda. Ez da, 80. hamarkadan bezala, non aukera gehiago eta alternatiba baina nik mugak zeuk ere jartzen dituzula, eta zu baimentzen duzula noraino bai, eta noraino ez, eta gero dauzkagu zor asko eta lotura konplexotasuna. Nik ala ere denak ez nituzke zaku berean sartuko. Tsiprasek seguruenera izan du bakardade handi bat Europan, eta erabaki eremuak ez zeuden herritarrek aukeratzen dituzten eremuetan baizik eta beste nunbait, eta horre ezinezkoa izan da. Seguruenera egin zezaken gehiago, beti egin daiteke gehiago, baina badaude beste elementu batzuk, aldiz alderdi sozialistak Espainian Zapateroren garaian egin zuena, neurri handi batean izan da, sozialdemokraziak berriro definitu behar duelako bere burua, eta zer nahi duen eskaini definitu behar duelako, eta askotan aldean abaritzea eskuinaren eta beraien artean oso nekeza egiten dalako, sozioekonomia hitz egiten dugunean, lan erreformez hitz egiten dugunean, autuak ere badaude, ze politika klase egin nahi diren, Europako mugak horregonda ere, eta egoera orokorrek mugak badituzteren. Ere ustez, norberak ere definitu behar du ze proiektu klase egin nahi duen, eta begiratu behar du, benetan boterea den amesten duena, edo boterea den tresna bat gauzak aldatzeko. Ni nola bigarrenaren aldekoa naizen gehiago, pentsatzen dut batzutan hobedala ez irabaztea, baina gutxienez bide bati eustea, ez? Eta batzutan alderdi batzuk nahi erakutsi datena da, botere gozea besterik ez daukatela, eta behin boterera iristen direnean, berdin da zer esan duten bezperan, ze ia besteek egin duten gauza bera egiten dute, eta, kopia eta originalaren artean, ez dakit, batzutan originala ez ote den hobea izaten, ze horrekin garbi daukazu bentsat zer egingo du. Baina gero ere, alderdi politikoa zeralarik kontutan izan behar jokalekua zer nolako den. Bai Estatu mailakoa eta bai Europar Batasunak eta tratadu konstituzionalak inposatzen dizkizutena. Lisboako tratadua dagoena da. Eta berak jartzen dituen muga batzuk eta baldintza batzuk politika sozioekonomikoan eta monetarioan direnak dira, ez? Orduan, iruditzen zait, ezkerreko alderdiei batzutan gertatzen zaio eskizofrenia puntu bat. Alegia, oso ezkerreko programa eta proiektu batekin hautatuak dira, eta behin gobernura iristen direlarik, zailtasun handia dauzkate azken finean prometitu dutena gauzatu alizateko. Eta hortik dator desilusioa ere bai, eta hortik dator ere zilegitasun galera. Alderdi sozialistan Frantzian hori gertatu zaio, behin eta berriro. Orduan, iruditzen zait, aurkitu behar dela erdibide puntu bat, azken finean, errealismoaren eta ambizio politikoaren artean, ez? Eta horrek ez dukentzen, Helene Eiderrek esan duena, alegia autolimitazioaren joera handia ere badago. Gauza bat da, Europar Batasunetik zer datorren, beste gauza bat da, alderdi batek, edo hautagai batek, edo lider politiko batek bere buruari berez jartzen dizkion mugak. Zeren, Holanden kasu hartzen badugu 2012an, esan zuen, behin hautatua izan da, bernegoziatuko zituela Europar Tratadoak Merkelekin. Etzen saiatu ere egin. Eta bera bazekien zer testu inguru zeukan. Hori da. Berria beretzat. Eta nola, momentu horretan ez zuen egin, gero, zein zuen, bere etxapela irentzi, eta urte bat pasata gero, politika sozial-liberalak aplikatu. Eta horrek eragin zuen gainbera, zeren alderdi sozialistaren emaitza txarren ardura nagusia Holandek dauka. Politika antiterroristare osartuko litzateke ez, jihadistaren aurrean zen olako jarrera izan duen. Baina biek bai Holandek eta bai Zapaterok egoera berbera zeukaten. Europatik ze muga zeuden bazekiten, ze zorpetuta zeuden hartzen zituzten estatuak bazekiten, eta ze margen zeuzkaten bazekiten. Margen horien barruan ze lehen esten dezun, eta zer egin dezakezun jakinda, nundi jotzen dezun, horrek azkenean markatzen du ezberdintasuna. Eta ezberdintasun hori niretzat ez da ez ezkerrekoa eta ez beraien alderdien gandik espero zitekeen apurrera iritsi. Eta hor daukate arazo nagusia. Nik uste konbikzioa ere, igual,
konbikzioa. Utopia sartu meze, baina zer nolako konbikzioak egiten duzun gauzak ere, bai. Ze adibidez, bueno, Zapateroren lehenengo legaldeko zerbait positiboa esatearen, bai, esaterako berak eskontza, bikote homosexualen eskontza aurrera eramantzen, hori neurri oso berritasun handia ekarri zuen neurri bada, momentu horretan hori ezan iritzi publikoak nolabait bere osotasunean eskatzen zuen neurri bat, eta askorentzako gaina txoke izan zen, baina askotan zuk zure konbikzioak horiek direlarik aurrera eramaten duzu, eta azkenean horrek gero, jendeak gauzak ez dakite normalizatzera edo eramaten ditu, ez? Eta hori ere nire ustez bada, potere publikoak batzutan aurrera joan behar dutela paus hori ematen, ez? Egia da, neurri ekonomikoei dagokionez, edo lan merkatua askozaz ere muga eta oztopo gehiago dituztela, ni ez naiz itxua horren aurrean. Baina nik uste dut muga horietaz zaratago badodela alderdiek askotan dituzten zorrak, esango nukeni, bestelako menpekotasunak, eta gero baita ere hitz egin aldugu lidergo berriak sortzen direnean ezkerrean edo sozialdemokrazian sesberdintasun dazkaten eskomako liderrekiko. Ez dakiten esplikatzen nahi zen, ez? Orduan, niri mintzat, askotan, orain ezkerreko lider berrien gandik somatzen dudan, ez dakit, gabezia bat da, badidez, ze urruti edo kokatzen diran askotan herritarren gandik, euren bizitzaren gandik, edo euren beharren gandik, ez? Horren ikusten salto hori gero eta nabarmenago dela ezkerreko alderren arte. Asko hitz egiten da herritarren beharren inguruan, baina nik uste dut askotan, ezkerreko alderri askoko liderri begiratuta, petatzen dut, hauek noizbait egoten ote dira herritar horiekin? Sozialdemokrazian egon zen jauzi kualitatibo bat batez ere Tony Blair eta Schröderrek aplikatu zutena. Eta izan zen gai sozietaletan, eta hori Holandak egin du ere, ezkontza homosexualaren inguruko legea onartarazi du, gai horietan lortu dute erreforma aurrerakoiak egitea, baina alor sozioekonomikoan ikusten da oso perfil zentrista edo zentro eskuinekoa erakutsi dutela. Zan Blairren kasua, Schröderren kasua, ikusi da Holanden kasua ere hori zela, Zapateroren kasua politika sozioekonomikoan oso perfil antzekoa izan da, eta horrek usten dena da sozialdemokrazia moderno bat pentsatzeko, konzeptualizatzeko eta gauzatzeko gaitasuna ez dute leuki Europa kontinentalean. Herri nordikoak lortu egin dute, eta arrakasta lortzen ari dira. Hori posible da, baina Europa kontinentalean behintzat etzaio horren arrastorik ikusten. Eta ezkerreko diskursoa eta perfila daukaten hautagaiak momentuz ez dira botere iritsi. Tsipras izan da bakarra eta oso egoera sozioekonomiko berezi batzuetan eta dramatiko batzuetan iritsi da boterera. Beste gai bati helduko diogu orain, izan ere gogoan izango duzue, nola kontatu genizuen, etako presoek gutunak bidali zizkietela bai Iñigo Urkulluri, bai Usue Barkosi zein EAJ-ari, alderdi bezala, eta Andoni Ortuzarrek gutuna idatzi die bueltan, eta bertan, esan du, alduen guztia egiten duela, hori batetik, eta bestetik esan du, EAJak ez daukala dispertsioaren ardura. Eta bestetik autokritika eskaria ere egin du. Gogoratu beharra dago, atzo kalera-kalera taldeak, dinamikak Bilbon mobilizazioa egin zuela, bertan gaixo larri dauden presoen askatasuna eskatu zuen batetik, presoen gerturatzea ere bai eskatu zen, eta hor, kritika egon zen EAJari, norekin batzen den edo aurpegiratu zioten. Oiana Garmendia entzungo dugu, egia esan bere adierazpenak euskeraz izan ziren nagusiki, baina justo tarte honetan gaztelaniaz hitz egin zuen, eta hala daukagu jasota, bera entzungo dugu batetik eta bestetik Jokin Bildarratz senatari jeltzaleak erantzundakoa. Entzun ditzagun biak. Queremos preguntarle al señor Ortuzar qué es lo que están haciendo para acabar con esta situación. ¿Qué es lo que gana la sociedad vasca con un muerto más encima de la mesa? Pentsatzen dugunez eta dakigunez arrazoia gure alde dagoela, gu bakarrik egiten egana lana, eskatuz, exigituz politika penitentziari hori alda daitezen, alda dezaten eta baita ere ezker abertzaleari onar dezan legediaren barruan sartzea eta onar dezan baita ere orain arte eginiko kaltea. Onar dezala, Marian, egindako kaltea. Bueno, nik uste presoen gaian aspaldi somatzen den zerbait dela noizbait ezinezkoa egingo zaiola gobernuari hau mantentzea, errealitatea aldatzen duan neurrian berak ez ikusiaren egin arren,
eta badirudi norbaiten merito izan beharko dula hori iristen den momentua, ez? Eta nik uste dut ez dela hori enfoke nagusia presoen gaian. Nik uste dut presoak ari direla eztabaida bat egiten, ekarriko ditu ondorio batzuk, bere garaian esan zuten legeak ematen zizkien bitartekoak jarraitzeko bidean zeudela, eta udara honek, espero dut hortan gauzak argituko dituela. Baina sakonean daukagu oinarrizko problema bat, eta da legea gaur egun aldatu gabe ere, daukagun errealitatea eraldatu daitekela goitik bera. Eta beraz, arazoa ez dela, ez autokritika falta, egin behar bada, beraiek erabakiko dute eta egingo dutena, ez legea aldatzeko beharra, ez ezer, bakarrik falta da borondate politikoa. Eta kontua da borondate politiko hori nola mugitzen den. Beretzat gakoa hor dago. Mugitzen den eskatuz, zenbat eta gehiagotan eskatu eta zenbat eta ikemen gehiago egin eta zenbat eta gauza gehiagotan bat egin, izan Eusko Alderdi Jeltzalea, izan gu, izan edozein, ondo dago, baina ea hori ote den nahikoa, edo ea benetan agintean dauden eta politikan gaudenok horrekin nahikoa ote daukagun. Nik uste hori dala hausnartu behar dena momentu hontan. Ze bestela, sartuko gara orain arteko betiko espiralean PP oso eroso uzten duena. Bai aldatu behar da esaten da txikiarekin, edo handiarekin, segun eta momentua eta, baina aldi berean beste elementu batzuk jartzen direnean mai gainean, indarra kentzen zaio oinarrizkoa behar luken eskari horri. Eta da, giza eskubide eta zaigeala, giza eskubide bortxaketa bat eta zaigeala, eta horrek ezin duela. Ez politikaren, ez alderdien arteko harremanaren, ez negoziazioen baitan egon. Eta beraz kontua ez dela, ez Alderdi Jeltzaleak edo ez EH Bilduk edo ez beste batek lortu dezakeen zenbat aldiz eskatu, zenbat bilera eskatu edo zenbat proposamen egin. Gizarte bezala, onartezina dela giza eskubideen urratze batetaz ari garen errealitate bati honi eustea, ez? Adierazpen horiek egiten ziren Ibon Iparragirreren kasuarengatik, hain justu ere alderdi ezberdinok, jeltzaleak eta gutarteko jundan astean Zoido ministroaren agerraldi urgente eskatu genuen, oso egoera muturrekoan aurkitzen garelako. Eta berriz ere itzuli da kartzelara. Preso bat gaixotasun bat baino gehiago daukana, bere defensak oso baju daudena, pneumonia batek hiltzera eraman dezakeena, gauzak ordin esan da, hiltzera eraman dezakeena, eta eramaten dutena erietxera astebeterako, baina hori gainditu gabe berriro espetxera eramaten dutena, espetxera ez erizaintza modulo batetara, ez erizaintzara, beste gaixo eta bakteria eta gauzetatik kortina batek bereizten duela, inolako bermerik gabe, eta horri aurre egiteko modu bakarra da PPren instrukzio bat esaten duena preso bati 2 hilabete geratu arte etzaiola kalean utziko. Mediku batek ziurtatu dezake 2 hilabeteko bizia daukala Ibon Iparragirrek daukan egoeran? Uste dut inungo mediku elitzatekela atrebituko hori esatea ere. Ze kasu honetan aigea, bai gaixotasun fisikoez, baino baita ere mentalez, edo persona batek egoera muturrera eramanda bere beruaz beste noiz egingo duen ere 2 hilabetetan neurtu daiteke. Hau da, benetan gaur egungo egoerak eskatzen du hain arrisku handiak hartzea eta pertsona batek egoera hori bizi behar izatea legea eskutan bihar bertan egin daitekenean. Nik uste danon artean hori dala hausnartu behar duguna, ardurak ditugunok ere hor jarri beharko genukela begirada, eta ondo dago eskatu behar zaionari autokritikak eta eskatzea, baina ez dut uste abia puntua denik ere norberak autokritika egin ordez bere ardurarik ez daukala esatea. Bueno, gerorak utzi behar bada atzera begiratzea danontzat, eta atzera begiratzea abia puntua izan behar badu aurrera egiteko denontzat. Nik ala planteatuko nuke behintzat gaia. Eta adierazpenak eurak eta tonua ikusita, Eder, zuri iruditzen zaizu presio modu ona edo eraginkorra izan daitekela jeltzalei aurpegiratzea norekin egiten duten bat akordioak aurrera eramateko eta... Kuestioa da, gaur bertan, gero Bildarraitzek egin ditula adierazpenak esan ez, bereiek behin eta berriro mai gainean jartzen dutela, hausi hau, nik ez dakidala, agian egia dela, baina beste batzutan geztu hortatu egiten da, negoziazioetan gai hau jartzen dela, ez? Beraz, ezin dutez baieztatu eta ez gezurtatu. Igual, bueno, Marianek aurrera egin dut, nik igual atzera ingo dut, alde guztiek dakate bere erantzukizun nagusi honetan, ez? Baina nik alare desberdindu ingo nuke erabaki politikoa dana eta beraz erabaki politiko baten bidez buelta eman alsaiona eta gero espetxe politika bera, ez? Gaur egun, nik uste inork eta inolaz ere ezin dela justifikatu ez sakabanak eta politika, ez gaixoen kasua eta beste gauza zehaz batzuk, ez? Hoiek erabaki politiko baten bitartez
buelta eman alzaio, ez? Eta beraz, uste da importantea dela, kasu honetan hemen, jatorrira jutea noiz eta nola hartu zen dispertsioaren erabaki hori, ez? Eta peso ez gain, behiok zagon ez da, orduan, hemen Ajurianeako paktuan kokatu beharko genuke, ez? Eta ni gaur, hemeroteka lanak egiten egonez, ziurtatzeko, ez da, datak eta ondo neuzkala, ez? Eta EAJak basaukan bere justifikazioak garai horretan, nolabait, baimendu edo onartu edo babestu zuenean dispertsio politika. Gero da, urteak pasa ala esan du, guk ez genuen esaten kadizera bidali bartzia, guk esaten genuen, banaketa hori beharrezkoa sala reinserzioa albideratzeko, eta hor adierazpen ezberdinak egon ziren. Eta irakurri ingo dut motza da, 83an egin zuten adierazpen ez da, presoen eskari baten aurrean, esaten zuten la dispersión de los presos vascos es pertinente porque no se puede permitir la utilización de los presos por determinadas organizaciones como instrumentos de movilización política y social. Beraz, irutzen zait, orain esatea ez dakatela inongo erantzukizunik, alperrikako dala batetikan, ez? Gero, EPPk udaran hartuko du bere erabakia, ez? Baina adibidez, erabaki horrek ondorioak izan ditzake, gradu aldaketak emateko eta bestelakoak egiteko, ez? Baina, horri itxaron gabe esan duen bezala, horreko estadio hori ja beharko luke soluzionatu, ez? Eta ni zentzu horretan, poste naiz, aspalditek esan dudalako, ez da, euren erabakia badaren oski, nire ustez legezko bideoien autua edo lehenago erraztu beharko litzaiekela, ez? Nik ja ikusi nuen azorturen legalizazio prozesua eta nola asumitzen ziren, ados egon ala ez, asumitu beharkoak uste dut ere presoen inguran ere, bai eurek eta ingurak ere hori lehenago bultzatu behar zuela. Baina, eta orain Marianek esan duenari helduko diot, atzera begiratzea orain alperrekako da, orain hemen gaude ikusiko dugu daran ze ateratzen den, pentsatzen dut bide horretatik joango direla, eta gero, ardura politikoak dituztenek, benetan asumitu beharko dutela, erabaki politikoak buelta bat dakatela, eta beraz borondate politikoarekin nahikoa izango dela, ez? Eta Pepek uste badu eskapatuko dela gai honetaz, iruditzen zait, iritsiko dela momentu bat, egingo dela, diskrezioz eta, inongo bomborik eman gabe, baina nik uste atera bida da nahiko gertu egongo dela. Nik informazio horri alde baikorrak eta ezkorrak aurkitzen dizkiot. Baikorrak dira alde batetik modu individualizatuan laroi presori erantzun izana, eta horrek aitortza bat suposatzen du, errekonozimentu bat suposatzen du. Alde baikorra da ere prestutasun bat erakustea azken finean arazo horri soluzio bide bat aurkitu alizateko eta EAJak bere eskuan daukan guztia egingo lukela. Gauza bat da eskatzea eta beste gauza bat da indarreman politiko batean zu dauzkasun karta jokatzea egoera aldatu alizateko. Eta testu inguru honetan kontutan izanik EAJak negoziatuko dituela aurrekontuak Madrilen 2018rako hor karta dauzka eta aukera objektiboa dauka indarreman politiko hori bere alde eramateko eta gai hori mai gaina jartzeko ez eztabaidatzeko bakarrik, baizik eta evoluzionarazteko eta erabakiak hartu daitezen politika penitentziarioei dagokionez. Alde ezkorrak zein dira, hemerotekari begiratzen badiogu, lehen aipatu duzu 83koa, baina Madrileko ituna 87an onartzen da, eta Ajurianeko ituna 88an, eta goratu behar da 86an egon zirela Argeleko negoziaketak, eta Argeleko negoziaketak porrote egin da gero, orduan etorri zirela bai Madrileko ituna eta baita ere Ajurianekoa. Eta Ajurianearen helburu nagusia zen, etari loturiko mundua zokoratzea eta bereizketa bat egiten zen demokraten eta violentoen artean. Eta testu inguru horretan, helburu nagusia zen etako presoen kolektiboa haustea. Eta horren dispertsioa eta sakabanak eta perspektiba eta logika eta estrategia horretan sartu egiten ziren, eta momentu horretan Ajurianean ardantza zegoen, eta EAJak bazeukan ardura. Ez EAJak bakarrik, baina EAJak ere bai, ez? Eta orduan, zentzu horretan, bat natorre Marianek esan duenarekin, alegia autokritika eskaera egiten zaiolarik, eta legitima da, esatea, etako presoei iraganaren autokritika bat egin dezaten. Baina, Eusko Jaurlaritzak eta EAJak bere autokritika ere egin beharko luke, alegia autokritika egiten bada, denontzako izan behar du. Modu konstruktibo batean, ez leporatzeko besteari zer gaizki egin duen eta betiko zurrunbilo horretara egoteko, baizik eta ateratzeko gorantza eta esateko, egoera horretan bakoitzak eduki ditu bere ardurak, diferenteak direnak, baina implikazioak eduki dituztenak Euskal Gatazkan, eta goazen hori onartzera aurrera egiteko.
ikuspegi konstruktibo batean. Eta iruditzen zait, hori izan daitekeela bidea, ez? Orduan, EAJaren aitortza horretan eta deklarazio horrek badauzka alderdi positibo eta ezkorrak, baina nik geratuko nintzateke alderdi positiboekin, eta espero dezadan, azken finean, hurrengo hilabeteetan, presupuestoen inguruko negoziak eta hori probestu dezan, lineak aldarazteko eta diskurtsoetatik ekintzetara pasatzeko benetan. Nik Eiderrek esan duenarekin nabardura bat. Sortuk urratsa eman zuenean, presoenean urratsak azkarrago kontuz. Esplikatuko dut. 2013an ja kolektiboak erabaki zuen urrats batzuk ematea. Legea beti erabili du presoen kolektiboak neurri batzuk lortzeko. Eta sistematikoki ukatu zaizkio. Gertaliteke, udara hontan ere presoek erabakitzea bide bat jorratzea legearen baitan, eta estaduak itxikeriaz jokatzea. Hori egin du 2013tik ona. Ze presoek modu individualean eskatu zezaketen Euskal Herrira ekartzea, nolabait ere urruntzearekin bukatzeko. Baina ez gradu aldaketak adibidez. Baina gradu aldaketak ere eskatu izan zaizkienean ere ukatu zaizkie, adibidez, gaixorik dauden presoen kasuan, ez bada sistematikoki egin ere, gaixorik dauden presoen kasuan adibidez eginda. Eta badaude kasuak, adibidez, badago kaso bat, Txus Martinena, berak espediente irekitzen duen aldiko, ez diot espediente izten usten, bukatzen, beraiek oso kostiente dira bere egoeraren larritasunaz, eta beraiek aldatzen dute sistemaktikoki graduz, baino ez diote uzten espedientea bukatzen baldintzapeko askatasuna edo etxean kartzela betetzera bukatzeraino. Eta beraiek nola rebisio egiten duten aldian, hautsi egiten dute prozedura bera. Hau da, estadua bera ere ari da modu kolektibo batean neurri individualei erantzuten eta modu sistematiko batean oztopatzen. Eta beraz, sortuk neurri batean alderdi legalizatu den eta kalean dagoen eta bere kabuz gauzak egin ditzaken bat da neurrian egin ahal izan ditu pauso batzuk, kolektiboak berandugo eginda ere, ez dut esaten ez zuenik aldi berean egin, eta ez zuen akaso ez zuenik. 2013 arte bizitza luzea. Bai, baina esan nahi dut, inkluso, esan nahi duana da, estadua jokatzen nahi den paperak beste nabardura batzuk dituela presoen gaiarekin, eta noizbait ikusi beharko dela nola utzi daitezken. Baina gaur-gaurko zari da, pentsa, lehen esaten zen, presoek ez zutela erredentziorik eskatzen. Nik ezagutzen dut jendea, azkeneko urtebete bitan, erredentzioak, kartzelak, eskatuta zeuzkanak eta onartuak zeuzkanak kendu dizkiona eta esan diona, ez barkatu, kendu ingo dizkizut eta orain 5 urte gehiago egongo zara espetxean. Hau da, ari da estadua preso kopurua denboran ahalik eta gehien luzatzeko kontrakoa ahaleginean. Ez aprobetxatzen presoek egin dezaketena gutxi edo asko iruditu. Legea eskutan pausoak emateko, hortatik bide bat jorratzeko. Ari da, bide hori isten. Eta horrek zaildu egin dezake praktikara eramatea ere presoek hartu ditzaketen neurriak. Nik uste hori ere jakin egin behar dela. Eta hori gertatzen ari da, 2013tik gertatzen ari da, naiz eta horrek ez kentzen esan duzuna, hainbatek pentsatzea, presoek beraiek ere urtetan legeak ematen zizkien aukera batzuk ez dituztela baliatu, besteak beste erabaki izan dutelako, kartzela politika jakin bati, modu jakin bati erantzuten ziotela. Hori horregon bada ere, gerora, azkeneko urte hauetan eman diren urratsetan, badaude hainbat urrats sistematikoki estaduak blokeatu egin dituenak. Eta beraz, efekto praktikorik nabaritu ez bada ere, badirudi presoak ez direla mugitu 2013tik ona. Mugitu dira. Oraindik geratzen zaie, erabaki behar dutena eta geratzen zaizkie pauso gehiago. Baina estadua ari da horiek guztiz blokeatzen da, hori ere garbi uki behar dan zerbait da. Gaina legedi berezi badauka, erabat desmontatu beharko litzatekena legedi ordinario batetara joateko, eta probesten ari da eskuartean dauken dena, alik eta denbora gehien... Konparazioa egiten nuenean... Kendu gabe esan dezunari, Ez denai... A ber, nola esplikatuko da nau. Ulertu dizut, Arpegi inolaz ere garbitza estatuari eta... Ez beste totik hartu gainera, Baina, bueno, pare matizatu nahi dut, ez da, beste realitate batzuk ere ezagutzen ditualako, non, banakako bideak hartu dituzten eta ikusi ez zer nolako erantzuna izan duten, ez? Eta, bueno, esango dut, afektatzen diaten gauzak diala. Ez nuke ez generalizatuko, ez eta guztiare. Bakarrik esan nahi nuen, adibidez, askotan, ez da, legezko bideoiek edo banakakoak edo nadalakoak onartzen dianean, seguramente ez da nahiko zen lukeen bidea, ez orain arte planteatu zenuna eta ez guzti hori. Baina, iruditzen zaidala, gaudela ja testu inguru batetan, niretzako positiboa dana, bai, eta gauzak beste maila batean planteiatzen dienak, eta nolabait maila batean onartzen dena, agian hau egin beharko da, gero ikusiko dugu estatuak ze oztopo jartzen dituen, eta esan dezu jartzen nahi dira, gure bizi baldintzak hobetzeko, ez? Nire ustez hor, testu inguru aldaketa bat eginda, eta nik esan dut, ni pertsonalki, bueno, posten naizela, nire ustez berandu datorren arren, ez? Niri, bueno, iruditu zait, eta, bueno, hau esango dena, igual oso personala da, ez? Baina, adibidez,
gogoratzen naiz Euskalduna Jauregiko, sortuk egin zuen adierazpena, onartzeko eta legeztatzeko eta hor, eta seguru nao, jende asko hori zitzaiola, ongi iruditu edukiz hori guztia onartu behar dugu, onartu egiten da, legezko izateko eta horrek suposatzen duen guztiekin, ez? Eta iruditzen zait, niri askotan sakrifizio asko eskatu zaizkiela nire irudiko presoei. Zentzu horretan bakarrik esaten eban eta ez estatuari arpegia inolaz ere ateatzeko. Ez detola interpretatu hori argituta. Kataluniara joko dugu denbora askorik ere ez daukagu, baina egun mugituak ari dira izaten, ostiralean esan zituen Puigdemontek batetik data eta galdera zeintzuk izango diren, eta ordutik mugimendu etengabean aritu dira, eta asteburuko irudietako bat atzokoa da esaterako, ekitaldi hori, Pep Guardiola buru. Bestetik gaurko kronikare badago, izan ere goizean, auzitegian izan da, Joan Josep Nuet, parlamentuko emaiko kidea da, eta berari zegokion gaur bertara joatea deklaratzera, bertan Puigdemontek berretsi egin du aurrera jarretuko dutela, zalantzarik balego. Bestetik, Espainiako gobernuak esan du hau guztia provokazio bat dela, eta ez dugu ahaztu behar, bien bitartean, deskonexiorako legeen tramitazioak aurrera jarraitzen duela, eta hau guztia Eli Zunzunegi gure lankidea ari da jarraitzen, eta honako kronika hau prestatu digu. Arratsaldeon, Eli. Pasaren ostiralean erreferendumaren data eta eguna ezagutzera eman zituenetik Carles Puigdemontek elkarrizketa asko eman ditu, hemendik aurrerakoak zehaztuz. Berak esan zuen orain hiritarren txanda dela, baina zalantzarik gabe Kataluniako parlamentuak protagonismo berezia izango du. Duela hilabete onartu zuten deskonexioko 3 legeetatik lehena, gizarte segurantzarena, aste honetan onartuko dute bigarrena, ogasunarena, eta Carles Puigdemontek esan du ekainaren bukaeran emango dutela, orain arte ezkutuan egon den 3. eta garrantzitsuena, iragankortasunaren legea. Lege horretan oinarrituta, berak sinatuko du irailaren hasieran erreferendumaren dekretu hori. Beraz, ziztu handia hartzen ari da, Kataluniako prozesuak eta nazioartean ere oihartzun ikeragarria izan du, Pep Guardiolari esker. Atzoko ekitaldiaren berri ematen dute gaur atzerriko komunikabide asko eta askok, baina neurri berean Espainiako komunikabide asko eta askok gogor kritikatu dute gaur Pep Guardiola. Tartean, El Paisek Guardiola eta demokrazia, Guardiola eta bizikidetza izeneko artikuluan kritika gogorra egin dio eta gogoratu dio Espainia zuzenbide estatu bat dela, demokrazia dagoela eta oso hitz gogorrak izan dituzte Pep Guardiolarentzat. Eta nolabait esateko esan dute ez da daukala heldutasun politikorik eta ez jakintasuna biztan dela. Nik uste dute batzuk urduri jartzen ari direla eztabaidaren muinera iristen ari garen neurrian, ez? Eta nik askotan esan izan dut kongresuan, bihar berriro eztabaidaren erdian egongo da, zentzura mozio bat aztergai dagoelako bihar. Eta Kataluniaren gaia horre egongo da, eta Kataluniaren gaia horre egongo da, eta katalanak eta guk bozkatuko dugu besteak beste alde, baino Unidos Podemos en Común Podem dan mareari gaia hau jarriko diegu mai gainean, eta da demokrazia edo legea. Ze legea ezarri zen hain justu ere herriek erabakitze eskubiderik izan ez ezaten, horrela sortu zen 78ko errekimena, eta batzuk horren defentsan ari dira, eta beste batzuk uste dugu demokrazia dela oinarrian egon behar duena, alegia herritarren borondatea dela muga bakarra, eta hartaz legeak demokraziaren entzun behar diola. Hori da eztabaida, eta hemen datorrena ez da ez legearen eta legearen kontra ari direnen arteko talka, dator bi zilegitasun edo bi legitimidade ezberdinen arteko talka. Hori da datorrena. Katalanek gehiengoz erabaki dute autu bat egin dute, momentuz gobernu bat jarri zuten gehiengo batez bide bat markatzeko, eta gobernu hori ari da, mandatu hori jarraitzen, eta bere lege propioekin egingo du, eta hor zilegitasun bat sortuko da. Eta Espainiak jarri nahi duena aurrez aurre da beste zilegitasun bat. Nik uste dut eztabaidak hori baino maila handiago askatzen duela. Batek besteari izatea provokatzea dala edo hau dala, ez bi errealitate daude. Eta edo bi errealitate horiek politikoki jorratzen dira eta soluzioa bilatzen dira, edo goaz Pep Guardiola kritikatzera, provokazioa dela esatera, goaz, gaiak eskatzen ez duen tamainako eztabaida ez dakit antzuetara eta zentzugabetara. Benetako eztabaida hor dago.
ea katalanek, euskaldunok, ezarri ziguten errealitate hori betirako, horla, beste batzuk erabaki artei ontzat eman behar dugun, edo erabakitzeko eskubidea baldin badaukagu hori nola demontre gauzatzen den, eta nola erabakitzen den, eta, bueno, eztabaidaren muineragoaz, datak hurbiltzen diren neurrian, Puigdemontek esan du ez, udara beroa. Bai. Badator. Bai, ikusten dute talka datorrela eta trenen arteko txoke egongo dela, eta Guardiolaren aurkako kritikak lotua daude nazioarte mailan ezaguna delako, izugarrizko jartzuna daukalako, eta orduan Espainiari ez zaio interesatzen gai hau nazioarteratzea eta aipatu dadin, bereziki Erresuma Batuetan, pasaren asteburuan ere Le Mondek orrialde oso bat dedikatu dio Kataluniako prozesuari, eta oso tonu neurtu eta kritikoan idatzitako artikula izan da, eta hori da ebitatu nahi duena Espainiako gobernuak. Bai, gainera esan dute, nolabait, ipuin bat kontatu duela, Europan demokrazia betean badagoela zapalduta dagoen herri bat, eta hori ipuin bat dela, eta are larriagoa dela hori nazioarteari zabaltzea, eta hala errealitatea beritz bezala kontatzea. Bai, baina, adibidez, Le Monden Romevaren elkarrizketa bat plazaratu dute, eta tonoa eta ikuspegia oso kritikoa da, eta analitikoa da, osea, ez dira sartzen Espainiako komunikabide tradizionalen ikuspegi horretan, eta hori da preseski Espainiako gobernuak soportatzen ez duena, ez? Orduan, Espainiak bide judizialak erabiltzen ari da, lehena da inhabilitazioarena, saiatuko da bai gobernukideak, bai parlamentarioak eta behar izan ezkero funtzionarioak ere inhabilitatzen, hori da lehen urratsa. Bigarrena izango da azken finean transitoritate lege horren aurka helegitea jartzea eta bertan bera utzi nahi izate, eta horregatik Kataluniako gobernua saiatzen da albezein bat denbora itxoiten hori onartu aurretik, eta gero 2 egunetan onartuko da bat-batean Tribunal Konstituzionalak ez dezan denborarik hori rekurritzeko eta hori aurrera eman alizateko. Baina horrela ekidingo aldute. Konstituzionalak badin badu. Ez, baina bere karta jokatzen. Bakoitzak estatuak bere karta horiek jokatu egiten ditu. Kontua da legitimitateen arteko talka hori, txoke hori iritsiko dela. Baina nire ustez galdeketari dagokionez, gobernu zentralak ez dio utziko generalitateari galdeketa hori modu duin eta normalizatu batean egiten. Orduan kontua da, zein den B plana, segurazki badaukatela, baina maiz esaten da, incertidumbre gunea kontrolatzen dituenak boterea ere badaukala, ez? Eta generalitatea horrekin jokatzen ari da, alegia kartak ez ditu erakusten, transitoritate legearen edukia ez dakigu zein dan. Oso modu diskretuan eramaten ari da, eta saiatuko da azken momenturaino hori horrela mantentzen. Gero gainera esan duten haitik, kanpaina moduko bat egongo da, bera oasaltzeko herritarrei. Eider, zerbait gehitu nahi, azken gaia daukagu zain, baina... Bai, segundutxo bat. Nik ez dakit Katalunian 2 edo 3 errealitate dauden, ez da? Zenik bai usten dut gehiengoa, eta gehiengo oso zabal batek bai nahi duela boskatzea, nahi duena, bakoitzak bere egituraren baitan, baina ez daukatain argi zenbatekoak babesten duten errealki alde bakarreko erreferenduman, berme juridikorik ez dago. Hori askoz da gehiago daukatez. Gero, estrategiana, udaran sinatzarena, momentuz ez dago zer sinatua, oda diraztu bat egin dutena, oso era solemnean, hau da nik orain esaten baudezela Azpeitia independizatuko dela, eta oso ondo txalo bat, baina ez dago zer sinatua, beraz, ez dago ondoriorik, ez? Eta nik hemen duda bat daukat, eta hemen ere ez da estatuari arpegi ateatzea, irutzen zait, horrelako erabakiak aurrera eramatea esan nahi du egitea referenduna, eta ez hauteskundeak, hortan duda handiak bai dauzkat, egitea, eta prest egotea ondorioiek asumitzeko. Ez bakarrik herritarrak, baizik eta eurak, ez da? Eta ikusi ditugu Mas, Ortega eta beste batzuk epaitegian, eta niri ez zait bat ere gustatu, ez? Irutzen zaidalako ez dutelako asumitu, bai, guk egin dugu desobedientzia ariketa bat eta ondorioak asumitzen ditugu. Eta askoz gehiago izan da, hori voluntarioek egin dute, nik ez nekin, eta horren irutzen zait, benetan aurrera eramateko nolabaiteko gehiengo justua daukan horrelako prozesu bat, nolabait sakrifizio hitza ez dut erabiliko, ez? Baina, beste ondorio batzuk edo asumitzeko preste egon behar direla. Nik uste oraingoan estatuak ez duela utziko, ez dakit ze bidetatik, erreferenduna egiten, eta horregatik ez dakit hauteskunde atari batean ez ote gaude. Naiz eta Puigdemontek esan duen bakarrik egingo dituela hauteskundeak, eseskoak boto bat gehiago ateratzen badu, ez? Baina, ikusiko dugu. Bai, badago eguneko albisteetako bat dena, eta aipatu egin nahi dugu, izan ere 59 urteko motorzale bat agertu da goizaldean hilda, Nafarroan, Taxoaren, eta handik ordu batzutara,
antza denez edo ustez atzetik jo duen gidaria agertu da komisarian, izan ere Ruben iesi atera da. Baina hori eguerdian gertatu da, gidaria komisaldegian agertu da bere abokatuarekin batera eta gertatutakoa aitortu egin die foru zainei. Une honetan atxilotuta dago, laguntza emateari uko egitea eta homizidio arduragabea leporatzen diote, eta komisaldegian bertan alkoholemia proba egin diote eta positibo eman du gidariak. Beraz, esan bezala, une honetan atxilotuta jarraituko du eta asteazkenean epaiaren aurrean deklaratu beharko du. Azken asteetan sarritan ari gara horrelako istripuen berri izaten, bereziki txirrindulariekin harrapatu eta ihes egiten duten gidariez ari gara, eta hori dela eta segurtasun sailera eta foruzainei ere deitu diegu datuak eskatzeko horrelako istripuak gero eta gehiago gertatzen diren jakiteko, baina horrelako datuak ez dituztela gordetzen esan digute, eta Stop Accidentes plataformatik esan digute horrelakoak beti gertatu izan direla, baina egia dela azken aste hauetan ezagutu ditugun datuak alarma pizteko modukoak direla. Gainera beste salaketa bat ere egin dute, esan dute estela, horrelako kasuetan estela gidarien jarrera zigortzen, izan ere ihes egiten duen gidari batek 200 euroko izuna baino ez du ordaindu behar, eta epe laburrean ordaindu ezkero Amaia gainera 100 eurorekin nahiko da. Tira, aztertzeko moduko gaia da, denbora